bai. Aquí, Iker. Vale, ya así era ahí. Yo aquí. Va. Bai. Bueno, egunon guztioi, jarri mesedez inguratuta pixkat, ardik bezala, hotza egiten dut, bildu elkarrengana. Que quiero hacer una votación. A ver, bihar binakako finala. Zeinek esaten du, que va a ganar Altuna Ezkurdia. Que levante la mano, por favor, Altuna Ezkurdia. A ver, kontatu, maitik. Laso Albizu. A ver, berriz, Altuna Ezkurdia. Laso Albizu. Joder, empate, empate técnico. Irujo, tú no has votado. Decides quién va a ganar. Yo tampoco. Bueno, ongi etorri CMO txapelketaren bigarren aurkezpenera, zergatik hasi naiz hola aurkezpenean. Bueno, bihar binakako finala, denok egongo era biharko binakako finalari begira, eta oso polita da Nafarroarenan, profesionala izatea. Baino, jakin dezazuen, batez ere pelotariok profesionalik ez litzatekela egongo, afizionaturik ez palego, eta klubek lana egingo ez balute. Bai, hau garbi geratu dadila, hoy en día no tenemos derechos de formación, oraindik ere, eta gustatuko litzaiuke hori jasotzea, baina hori baino garrantzitsuagoa da pelotariek jasotzea eta jakitea nondik datozen klubetan ze lan egiten den pelotari bat sortzeko askotan ematen du, ni profesionala bali maiz da nere merituagatik eta nere aitaren merituagatik, eta bai, egia da, baina baita ere klubak lana egiten duelako. Eta txapelketa hau berezia da, eta urte guztiko egutegian berezienetako bat da, klubaren lana
saritzen duelako. Lehen badakizue, berria txapelketa izaten zen martxan, ura bukatu zen, eta Lazkaotarrek erabaki zuten formatu horri eutsi egin behar zitzaiola, eta horregatik antolatu zuten iaz oso arrakastatsua izan zen, lehengo urteko edizioa, klub asko, Euskal Herriko onenak, eta irabazi zuen Larraunek final eder batean, Euskal Telebistaz emititu ziren finalak, eta egia da balorazioa oso arrakastatsua izan zela. Beraz, hau garbi geratzea nahi dut, eta ni gainera Euskadiko Pelota Federazioko zuzendaritzan nago, eta bertatik asko baloratzen dugu klubetako lana, klubak saritzea, eta txapelketa hau hortara dator, klubak saritzera. Beraz, nik uste antolatzaileek eta denek txalo bero bat merezi dutela, klubak aitortzen direlako. Eskerrik asko, behin hori esan da, klubik gabe ez legoke txapelketarik, eta babeslerik gabe ere ez legoke txapelketarik. Iaz abiatu zen CMO, txapelketa honen babesle ofizial, eta aurten ere hemen gaude Tolosan, Garajes Tolosan, eta Iker Diez da bertako ardurauna. Ikerrek erabaki zuen txapelketa hau babestea, asko gustatu zitzaion formatua. Egunon, Iker, ¿qué tal? Muy bien. Eskerrik asko, decía que para nosotros es un honor que patrocines este torneo y me imagino que para vosotros también, ¿no? Sí, para nosotros estamos muy contentos de organizar por segundo año consecutivo el torneo. Nos gustó mucho cómo fue organizado el año pasado y estamos encantados de seguir cooperando con el deporte, sobre todo vasco. Lo que nos interesa es fomentar muchos deportes que son minoritarios en lo que es la zona de Guipúzcoa, ¿no? Entonces, por eso estamos muy interesados en que este formato siga para adelante y muy satisfechos de los resultados del año pasado. Estáis metidos en muchos deportes, ¿no? No solo en la pelota, ¿en qué más? Bueno, nosotros empezamos en gimnasia rítmica, porque tengo una hija que hace gimnasia rítmica y al final las aportaciones que recibían eran muy escasas y se van clasificando a nivel estatal y los viajes, autobuses y bueno, pues empezaba a ser muy caro y empezamos a ayudarles. Luego, bueno, como el Tolosa Club de Fútbol pues era muy potente en fútbol, empezamos a ayudarles también. Y luego por amistad, porque al final hay que recordar que se hace por amistad, o sea, por un servicio, digamos, al pueblo. No es una cosa que tiene un retorno económico, sino que es una cosa de servicio hacia el pueblo. Pues empezamos con balonmano, empezamos con voleibol, patrocinamos también a San Juan en remo. Bueno, hay algunos más potentes, el Lauburu de fútbol sala. Bueno, hay algunos equipos que son más potentes, que necesitan mayor presupuesto y otros que, bueno, son más fáciles de llevar para adelante, ¿no? Estamos muy orgullosos de que esta pelota, cuando nos contaron cómo iba a ser el formato y sobre todo que iba a ser las finales en Tolosa, pues el potenciar el pueblo y nuestra marca, que estamos muy orgullosos de hacer todo aquí. Estamos rodeados de coches, solo os falta entrar en Fórmula 1, Iker. No. A ver, el tema está en que cuando empezamos a hacer muchas publicidades, a ver, mucha gente nos llama, ¿no? Pero no te puedes meter en todas las publicidades. Al final hemos tenido publicidades de muy alto nivel, pero al final nosotros, bueno, somos una empresa y aportamos lo que podemos, ¿no? O sea, siempre decimos que el granito a granito hace mucho grano. Entonces, al final, si todo el mundo aportase un poquito, pues sobre todo pues tema ayuntamientos y temas empresas privadas, que bueno, que yo creo que no es solamente presupuestos, ganar dinero y un balance a final de año, ¿no? Sino que hay un espíritu social en el cual que yo creo que se tendría que valorar, en que sobre todo deportes y minoritarios y vascos que se tendrían que fomentar mucho más. Pues muchas gracias, Iker, de verdad. Oso eskertuta gaude, pelotaren alde ematen duzuen babesagatik, eta zuen beharra badugu, beraz, eskerrik asko. Iker, aipatzen genuen, CMO Tolosako enpresa da, eta horrexegatik finalak Tolosan jokatuko dira. Noiz,
uztailaren 5ean, beraz, tranquilidad, Si llega algún navarro a la final, 5 de julio final, estáis libres todos para San Fermín, bai? 5 de julio, igande goizez, jokatuko dira finalak Tolosako Beotibarren, eta txapelketa hasi berriz, Pazko astean hasiko da, apirilaren 10ean. Gero aipatuko dizkizuegu, eta pentsatzen dut pelotariek jakin nahiko dituzuela noren kontra jokatuko dezuen, jakin dezazuela 17 klub hariko zeratela nor baino nor gehiago. Euskal Herriko 17 pilota elkarte onenak. Gipuzkoatik 6 klub. Ilunpe Azpeiti, Hernani, Bearzana Bilabona, Tolosa, Oteiza Azkoitia eta Lapke Lazkao. Nafarroatik beste 6 klub. Irurtzun, Larraun Lekunberri, Betionak Katarrabia, Aurrera Leitza, Buruzgain Larraintzar eta Lagunak Barainain. Bizkaiatik 3 klub, Lea Ibarra, Munitibar, Joko Alaize Anuri eta Markina, eta Arabatik 2 klub, Amurrio eta Txukunlakua Gasteiz. 17 klub. Beraz, honek esan nahi du prebia bat egongo dela. Atariko bat egongo da, horrekin 16 klub geldituko zerate, eta en 16avos de final hasiko da txapelketa. Atariko baten ondoren. Ze klubek jokatuko duten txapelketa nola erabaki diren nor hartzea, nor gonbidatzea txapelketara, Javi Gelbentzuk lan handia egin du horretan, eta Javi, pixka bat, ranking bat osatu duzue, eta puntuazio sistema bat erabili duzu, ezta, Javi? Egunon, zuri ere. Bai, egunon denoi, eskerrik asko agurrena etorri zareten guztioi, eta, bueno, beti bezala ez, aurrena gustako litzaideake, Ikerri eskerrak ematea, beste urten behin laguntza emateagatik, eta, bueno, askotan esan diot, pero, bueno, danan aurrena esatea, nik uste guztokoa dela, eta, bueno, hori, muchas gracias, Iker. Bueno, bai, txapelketai buruz, ez, bueno, esplikatzea, que, bueno, iaz, bueno, 16 elkarte, bueno, jokatu zuen txapelketa, eta, bueno, aurtengo txapelketarako, erabaki gendun, bueno, a ber, aztertzea egin gendun, aztertu, a ber, posible zan, zabaltzea, ez, o, a ber, zen neurriaino, eta, bueno, erabaki gendun, aunque sea, klub bat gehiago, a ber, posible zan sartzea. Bueno, ikusi du baiet, eta horregatik sortu du, bueno, prebia bat. Vale, eta baita, aldi beren, erabaki gendun, sistema bat, ranking bat, nola erabaki, ez, klubak aukera izateko, txapelketan sartzeko. Bueno, orduan, zer erabaki gendun, nola gendun ranking hoi? Bueno, hartu gendun, guretzat, txapelketa importantena dienak kluentzat, que die torneo territorialak, ofizialak, eta gero Euskal Liga. Eta gure torneoa nola jolasten da, binaka. Bueno, erabaki gendun, torneo territorialetan eta Euskal Ligako, binakako, maila kategori danetan, kadete juvenil da nagusi horrezko kategoritan, maila altuenan, eta horri puntuazio bat ematea. Eta puntuazio horren bidez, sortu zaigu, ranking bat. Eta ranking horren bidez, gero, aipatu dituzun klubak, posible izango dute parte hartzea. Ze izan da pena, netzako pena da. Por ejemplo, que Oberena elkartea, por ejemplo, que iaz parte hartu zon txapelketan, aurten ezin du parte hartu, por ejemplo, talderik ez daukelako. Osea, hoi, Dumaiten ez dakito kadetetan o juveniletan ez dauke pelotarik eta ezin parte hartu. Gauza bera, gertatzen zaio, Tartalo etxei, berez puntuaketan arabera, egongo zan txapelketan torneon barrun, pero talderik ez dauke, eta orduan, rankinen bidez, aurten aukera dauki jokatzeko aukera, Amurrio eta Jokolai. Ranking bat eginda beraz, Javi,
ez da erresa pelotariak osatzeak klub batean, kadeteak, juvenilak, seniorrak, lehen badakizue berria txapelketan fitxaketak egiteko aukera zeola, edo pelotariak zesio bidez ekartzeko aukera zeola, baina txapelketa hau da purua. Klubeko fitxa eduki behar da, jokatzeko, eta benetan saritzen du klub baten lana. Batzuk gonbidatuak baditugu, iazko klub batzuk falta dira, berriak sartu dira, baino kabeza de serie badakigu nortzuk izango diren. Eta kabeza de serie izango dira, Larraun, Oteiza, Aurrera Leitza eta Lapke. Aipatu dut, Larraun, iazko txapelduna da Larraun, sekulako finala ikusi genuen, Tolosako Beotibarren, azkeneko partidak, nagusien mailako azkeneko partidak erabaki zuen txapelak nora joango ziren, eta bertan jokatzen aritu zen Iñaki Galartza. Iñaki, egunon, zuri ere, Larraundik zatoz, Lekunberritik, iaz txapeldun, aurten ze pronostiko badaukazue talde honik, oso politia da txapeldun izatea alako torneo batean, ez da, Iñaki? Bueno, apa, egunon, eskerrik asko haudera antolatu zuen guztiriaz, eta, bueno, nik uste klub politia aukeula, ez dakit, eliminatorioko txapelketa da, eta hemen partidu txarrik ezin diain, ez? Zer estela setxun kanpoa juteza. Eta helburue, bueno, kabeza serie bezala gabaldima gaude, ikusiko hau zein pasatzean gure kontra jogatzeko, baina partiduz partidu, ez? Hemen ez da nik uste pronostiko errexik, da bixe. Partiduz partidu. Zuena bada meritua, baina Larraunen, Lekunberrin entrenadore daude Julen Martija, Barriola eta Enrique Galartza. Hola oso erresa da, txapeldun izatea. Iñaki? Ez da gitu, oso... Meritua zuena da, dudari gabe, meritua zuena da. Eta txapeldun orde berriz, zuen kontra gelditu zen Lazkao, final haundi batean, Asier Mintegi egunon, Lazkaoren izenean, aurten iazko arantza kentzera zatozte edo ze pronostikorekin? Bai, azkenean hortan saiatuko gea. Bueno, talde politia daukau, aurtene, beste taldeke atzetik etorriko dina nahiko potentiak ikuste ditut, hasi que, bueno, gure helburua da lehen gurtueko amintzat, berdintzea o mejoratzea amintzat. Ba, ikusiko dugu, hori oso urruti dago oraindik, uztailaren lehenengo asteburuan jokatuko ia finalak, eta esan dugu klubak saritzen dirala, jakin dezazuen elkarte txapeldunarentzat 3.000 euroko saria egongo dela, txapelak, kopak eta lakturale lotea. Zuek, Iñaki, lakturale daukazuek kamisetan, ezta? Ba, irabazten badezuek, jertxeaz gain, jogurrak eta ere izango dituzue etxean. Elkarte azpi txapeldunak 2.000 euro, garaikurrak eta lakturale lotea. Hirugarren gelditzen denak, 1.000 euro eta garaikurrak, eta laugarren gelditzen denak 500 euro eta garaikurrak. Javi, hirugarren eta laugarren artekoa ez da jokatzen, nola erabakitzen da, zein hirugarren, zein laugarren, tanteo bidez? Bai, hoi da, bai, ikusten die emaitzak, eta emaitzan bidez erabakitzen da, bai, osea ez da jokatzen, kanporaketa. Ba, aldea dago, hirugarren egin edo laugarren egin, diferentzia dago. Bueno, nien naiz hasiko hemen orain reglamento guztia esplikatzen, baina ohikoa bihurtzen ari da setetara jokatzea, eta iaz bezala aurten ere setetara jokatuko da. Infantilek ezingo dute jokatu, ezingo dute parte hartu infantilek, kadete, juvenil, senior, posible da kadete batek juveniletan jokatzea eta juvenil batek seniorretan jokatzea, hori posible da. Eta gero kanbio ere egin daiteke. Kadete batek jokatu dezake juveniletan, baina gero bueltatu daiteke berriz kadetetan jokatzera. Materiala, pelotak, antolakuntzak jarriko ditu eta numeratuak izango dira. Beraz, pelota aukeratu beharko dira, partidu hasi baino lehen, profesionaletan bezala. Profesionalak izan nahi duzu, ezta? Ba, ohitzen joan behartzerate. Esan bezala jokotara jokatuko da eta pasa falta izango da, bai? Nik ez nuen arazoi izaten. Behin egin dut pasan ere bizitzan, Gartzaronen izan zen. Baina zuek sasoian zaudete ikusten dut, beraz, pasa falta izango da. Kontu zibili, bai? Bueno, hau guztia esan da, ikusezazue ze politiak diran, trofeoak, iaz bezala, trofeo oso politiak dira. Egiten duen hotzarekin hau ere hartuko genuke, ardo pixka bat. Baina trofeoak oso politiak dira eta pentsatzen dut etorri zeratela batez ere jakitera noren kontra jokatuko dezuen. Ba, bueno, hasiko gera kuadroa esplikatzen eta eskatuko dizuen mesedez, nik izena esan bezala
ordezkaria eta pelotaria ona etortzeko argazki ateratzera, bale? Prebia batekin hasiko da, eta prebia jokatuko dute batetik Zeanuriko joko alaik. Zeanuriko ordezkariak. Prebian izango zerate, Zeanuri eta zuen aurkaria Amurrio izango da. Amurrioko ordezkariak. Eskerrik asko, etortzeagatik gain urrutitik, bioi ere. Bazuek prebia jokatuko duzue, bale? Prebia horretan irabazten duenak, Atarrabiako Betionak edukiko du aurkari. Hor jarri, guaitz. Zuena izango da 16avos de final. Gero, octavos de final, Markina. Oso ondo, eta hori irabazten duenak final laurdenetan, kuartosetan aurrera Leitza izango du aurkari. Bale, hauxe izango da lehenengo adarra. Prebia joko alai kontra Amurrio, irabazten duenak Betionak, gero Markina eta gero aurrera Leitza. Bai, hemendik aterako da final erdietako lehenengo ekipoa. Eskerrik asko, denoi. Hauxe zen adar bat, gero berriz etorri beharko duzu, argazki ateratzera, eta emango zaizue kuadro hau ere. Beste adar bat izango da Buruzgain Larraintzar kontra Txukunlakua Gasteiz. Hau izango da 16avos de final. Berriz, Ibai? Joan den urtean ere jokatu zenuten? Eta zeinek irabazizun? Ba, beida, sondo. Ba, urten rebantxa, bale? Bueno, esan bezala, Buruzgain kontra Txukunlakua, hemen irabazten duenak Lagunak Barainain, eta hemengo irabazleak Lapke Lazkao izango du aurkari final laurdenetan. Hemendik aterako da beste semifinalista bat. Buruzgain kontra Txukunlakua, gero Lagunak eta gero Lapke. Denok elkarren Lagunak, baino bat bakarrik sailkatuko da final herrietara. Ados, eskerrik asko. Ba, orain arteko bi adarrak dira elkarrekin gurutzatuko direnak final herrietan. Eta orain beste adarra ezagutuko dugu. Lehenengo adarrean, en 16avos de final, Irurtzun batetik, eta Azpeitiko Ilunpe bestetik. Euren anaiak, mentxe. Hor irabazten duenak Hernaniren kontra jokatuko du. Eta horko irabazleak Larraun Lekunberri. Iazko txapeldunak izango ditu aurkari. Begira, ze adar potentea, Irurtzun kontra Ilunpe, irabazleak Hernani eta gero Larraun Lekunberri. Beldurra ematen du, adar honek. Hau litzake Champions Leagueko City, Real Madrid, Arsenal eta Bayern de Múnich esango genuke. Eskerrik asko, denoi, eta azkeneko adarra ezagutuko dugu. Azkeneko adarrean, lehenbizi Bearzana Bilagona. Mentxe jarri, mutilak, Bilagonako mutilak, zuen aurkaria izango da Munitibarko Lea Ibarra. Hemengo garaileak jokatuko du Tolosaren kontra.
Eta hemen irabazten duenak final laurdenetan bat bakarrik falta da. Badakizu zein falta den? Bai, badator, oso ondo. Azkoitiarrak, Oteiza, Jon Juaristi, Eunon. Bueno, hause dugu azkeneko adarra, bai? Beharzana Lea Ibarraren kontra, gero Tolosa eta gero Azkoitiko Oteiza. Eskerrik asko, mutilak. Bueno, txapelketa apirilaren 10 asteburu hortan hasiko da, Zeanuriko joko alai eta Amurrioren artean, eta festivalau jokatuko da Zeanurin. Zergatik, Zeanurik erabaki duelako festivala erostea. Hortarako aukera badago, festivala erosteko. Javi, nahi badezuzuk esplikatu ere bai, festivala nola erosi daiteken. Badaude fetxa batzuk markatuak, ezin direnak erosi, baina adibidez, Zeanurik erosi du prebia hori, ezta? Bai, hoi da, bueno, hau da, ja, bueno, ez da, hau berrian torneotik da zea, gauza hartu genduna baita guke bai, iaz baita hola ingendun, eta guain banatuko ditugu, bueno, egutegik, nahi duna hartzeko, eta hor ikusiko dituzue fetxak, eta aukera dukezue, jaialdi erosteko, zuen zea frontoietan jokatzeko. Hoi bai, ingo deu lehena komentatzen dona nahi dola bere frontoian jokatzea, horrek du abantaia han jokatzeko. Osea, bik esan ezkeo. Nahi du jokatu, imagino, irurtzun ilunpe, nahi du bik. Lehena esaten dona, horrek eukiko du, abantaia. Lehentasuna, horrek eukiko du. Ez da ingo zozketa. Ez da zozketa egingo. Festivala erosteko aukera izango da, antolakuntzari lehen bizi esaten dionak erosi nahi duela, horrek izango du eskubidea erosteko. Bueno, hor ikusten dezue, pintxo batzuk eta izango ditugula jateko, jan lasai, hemendik ordu betera korrika pasatzen da hemendik, orduan nahi badezue tripa bete eta gero korrika pixkat egin, tripa jeisteko. Baina horren aurretik argazki batzuk aterako ditugu eta honen bestez bukaera emango diogu gaurko aurkezpenari. Iker, berriz ere eskerrik asko por patrocinar el torneo. Nos veremos en las finales, ahí estarás. En Tolosa, en Beotibar. Eta orain eskatuko dizuet pelotariei jertxeak entzeko eta pelotariek bakarrik mailaren bueltan argazki aterako duzu, bale? Gero ordezkarien txanda izango da, eta gero denok batera argazki aterako dugu, eta bukatutzat emango dugu aurkezpena. Jertxeak entzeko, inago entzelatea, pelotas. Piskat juntatu imardezu, hemen, a ber. Hauken duingo bai, hauken duingo hemen jarri. Hola, oso ondo, oso ondo. Bale, oain ordezkariak etortza jezte, zuek ez joan urrutira, gero deno ateako euta, bale? Hemen jarri iskinatan ikusi, kotxeak zema balio duen eta zemuzkoak dian.
Bale, oso ondo, jarri aurrean pelotariak eta argazki honekin bukaera emango dugu, bale? Eskerrik asko denei etortzeatik, hau da argazki orokorra, eta ikusiko dugu txapeldunan argazkia zeinek ateatzen duen. Eta ez dizuet esan, baina nire ustez irabaziko dute Altuna eta Ezkurdiak, baina nahi dut Laso eta Albizuk irabaztea. Bale, nik ez ez botatu eta botatuko dut. Eskerrik asko denoi etortzeatik. Este gran campeonato de clubs, pues con mucha ilusión. Nos estrenamos en un campeonato de estos, ¿no? Interpueblo sí que solemos jugar, pero esto es un poco diferente y con ganas, ilusión y sobre todo a disfrutar, ¿no? Que pases la pelota. Y me han dicho que tenéis muy buen equipo. Señal de que trabajáis bien en Atarrabia. Bueno, yo estoy recogiendo los frutos de años anteriores, ¿no? Pero sí, cadetes tenemos muy buenos, en mayores también nos podemos defender, pero bueno. Por supuesto que queremos ganar, ¿no? Pero esta va a ser nuestra primera experiencia para mí, ¿no? Pues con todo el grupo y disfrutar. Y si salimos a la cancha a disfrutar, pues igual podemos pasar alguna ronda. Hemos dicho que de Guipúzcoa vienen 6 clubes, de Navarra otros 6, señal de que en Navarra la pelota está bastante bien, ¿no? Yo no diría bastante bien, está igual mejor que en otros sitios, ¿no? Porque en la base cada día vamos a menos, en cadetes y juveniles hay un vacío, ¿no? Porque los chicos y las chicas pues dejan de jugar a pelota con esa edad y por eso estamos aquí, ¿no? Por intentar ayudar a este deporte que nos ha dado todo, ¿no? Y si lo podemos devolver algo pues estando en los frontones y ayudando en los clubs, pues ahí vamos a estar, ¿no? Porque esto es una droga, es una pasión. Eskerrik asko Juan, zorte ona izan. Vale, eskerrik asko. Bai, kerre euren, bai. Kerrez, Julen, bai. Beste bat egingo dugu, beste bat. Hostia, pena alde indikela, hau egin. Ondo. Bueno, Julen Sotil daukagu hemen gurekin, iazko txapelduna. Julen, aurten igual azkeneko aldiz jokatuko duzu txapelketa hau, ze igual profesionaletako saltoa emango duzu, edo ez? La ostra, hoi hitz altuk die, Hitza handia dira, baina ilusioa bai, Julen. ilusioa beti, hor jaman bat egote beti preste ongoa ez, salto emateko, bino hoia hemen lan hain berra lehenengo afizionautan da presioa, Hala da, lanean segi, egun ez egun, Julen, eta txapelketa oso polita, ezta? Bai, lehen gorten
jolastu ginen, da gaina irabazi, da aurten berrin saiatuko daiten. Potente aukeu, seniorretan behintzet, guztiko oso potenteak die, da, bueno, saiatuko geha irabazten. Zemuzko ekipoa dauke Lekumerrik, Larraunek? Lehengo urteko antzekoak, kadetetan pixkoa aldatukoa, ze laso da eta mendila gora indue. Bino, bueno, bestela berrin zeituko du taldek da oso ongi. Zorte hon julen da, eskerrik asko. Ai, eskerrik asko zu. Nazabaletzen egin joatu behar du. Bauke bat omat, jokatzeko? Suban, ekilo, Ah, lehetxea joni da? Bai. Ordon, bestiak, no?